Gurasos elkarteko kide den Jose Mari Zetarekin izan du aukera hitz egiteko 11 telebistak. Bertan kontatu du, diru bilketa bat jarri zutela martxan hitzartu izena hartu zuena orain dela urtebete. Benetako plan bat sortzeko. Eta diru hori lortzeko ere bertan dihardutela babeskutxak saltzen. Guk deitzen diogun bezala benetako plana, ze benetako plan batek prozesu parte hartzaile duin eta jator bat behar du, eta benetako plan bat egiteko, konturatu ginen diru asko behartzala. Gogoratu behar da crowdfunding batekin hasi ginela, eta gure erronka zala, ez erronka, azkenean beharra izan du da, ze 80.000 euro beharko ditugu gure zorrak kitatzeko, eta 50.000 ingurun gaude, beste 30.000 behar ditugu, eta olako diru biltze lanetan, ze ez da erresa, herri honetan dirua gauza askotako behar da, eta guretzako ez dago gehiegi, orduan azkenean kutxa hauek atea genitun, hor egon zan norbaitek ideia bat zabaduzun, pentsatu genduen aurrak jarri behar genitula, nolabait behaien kreatibidadea edo beraien indarrak eta asmoak nunbait irudikatzen, eta hoxe egin genituen kutxa batzuk, barruan pastatxo batzu dituztenak, eta hauek gabiltza saltzen behar ditugulako, 80.000 euro horiek. Urtarrilaren 4ean Donostiako Gipuzkoako plazan elkarteratze batera deitu zuten beraien plana Gipuzkoako Foru Aldundiari eskura emateko asmoz. Beraien asmoa osasunarekin hobekien datorren plan bat bilatzea da. Horretarako 2 planak mahai gainean jarri behar dira, baina Foru Aldundiak oraindik ez du bukatu berea. Ez aurretikan plana prestatu gendun, jakin badakigu momentu honetan Foru Aldundia beraien pirruja 2016an egin behar zutena eta egin ez zutena, eta hori Jose Ignacio Asensiok esan zuen egingo zala, prozesu parte hartzaile batekin egingo zala, eta gero berehala kajoi batean gorde zuten. Zein da gure iritzia, jakin bazekitela pirruk berri bat, plan integral berri bat egiteko, nahita nahi ez, eta hori Europak horrela eskatzen duelako, prozesu parte hartzaile importante bat egin behar dela, eta beldurtziran, oraindikan erraustegiaren gaia hor zegoen, oraindikan obrak esleitu gabe zeuden, eta beldurtziran, zerbait horrelako zerbait martxan jartzen bazuten, beraiek, aspalditikan, bidegien artean daukaten proiektu hau, agian gelditu zitekela, edo arazoak izan zitezkela. 2016an egin behar zutena eta egin ez zutena orain dabiltza presaka egiten. Guk gure lanak bukatu ditugu eta guk nahi izan deguna da nolabaite Foru Aldundiari eskaini herritarren bultzadarekin egin dugun plan hau ez gure plana inposatzeko. Oraindikan behaien plana ez dago aprobatua, martxoak 6an aprobatuko da edo ez, eta guk nahi genduena da 2 planak baian gainean jarri, eta elkarrekin adostu, aldik eta planikan osasunarekin respetutsuena izan daitekena. Hori izan gure asmoa. Bagenekin segurazki plan hori jasotzea Foru Aldundiko zenbait gobernantzan dauden zenbait agintari ez zirala azalduko, baina nahiz da hori jakin gizartearen aurrean irudikatu nahi izan gendun gure borondatea. Gure borondatea da nolabait gizarteak eta agintariek elkar lan bat egitea. Beti gurasosek hasieratik esan du, gu ez goazela ezer inposatzera, beraiek bai, proiektu bat inposatu egin dute, gizartearen onura gabe, gizartearen aprobazioa gabe, baina gure jarrerak berdin jarraitzen du. Da proposamena, eseritzeko, hitz egiteko, adosteko, eta beti osasuna lehenesteko. Gu sortu ginen gure aurren osasuna eta etorkizuna genitula motibo eta arrazoi, eta berriro horri eusten diogu. Ekintza asko egin ditu gurasosek gaur egun arte, eta hemendik gutxira ere gizarteari eskaera berri bat egin nahi dio. Momentu honetan gabiltza pentsatzen
Naiz eta gobernantzan daudenak gure plan hau, jasotzera ez etorri, beraien eskuartean daukate, beraiek beste bat egiten, eta guzti hau nolabait ere gizarteari eskatuko diogu berriz, beraz otsailean bukaerarako manifestaldi bat prestatzen gabiltza, gizarteari eskatuko diogulako hauxe. Esateko gobernantzari, agintariei izan behar diogula guztien artean, aldatu behar duela gauzak egiteko moduak. Orain arte gauzak nola egin dituzten gai honekin, eta segurazki beste gai askorekin ere bai, ez zaigula gustatzen. Herritarretaz asko hitz egiten dutela eta herritarrekin gutxi, eta orduan, aldatu behar duela nolabait politika eta gobernantza egiteko estiloak. Elkarrekin gizarteak eta politikariak elkarrekin egin behar degula lana, eta gure aldetikan inola ere ez degula onartuko orain arte erakutsi duten jarrera eta gauzak egiteko modua. Nolabait ere hori berriro ere kaleratuko dugu, eta gizarte anitza, ez da bakarrikan hondakinen gaia, da nolabait ere demokrazia ikusteko modua.